bestera noa, Bai. Haupa denoi deprodizketan eta hemen gara League of Legendseko gemeraunziako League of Legendseko txapelketaren bigarren kanporaketarekin. Basurde Inigo eta zazpiren aurka izango dugu partida. Eta beno, komentatzeko aurreko partidan bezala, Robot William daukat alboan. Gabon, Kaixo, Robot. Gabon. Orantxe Inigo hemen genuen, konektatuta, baina ez dakit zergetik konektatu gabe azaltzen da, basurde hemen daukagu. Eta, beno, bigarren partida, eta, ea ba, zein ateratzen den finalista. Bai, ea nor ateratzen den, eta ea lehen bezain interesante egoten den. Lehengo partidan, nahiko berdinduta egon da, egia esan da, 2-3 kill egin du bakoitzak, osea, ez dute kilik egin, nahiko berdinduta egon da gauza. Bai, ez, hori zen dute, batipat ikutu dute, baina gehien bat egin dinena da, izen da, kripak agatu eta lineak bultzatzeari. Eta bale, orain konektatu derni alde. Primeran. Ba, gonbidatu. Komenta, barkatu, jarraitu. Bai, gonbidatuko dut lehenik basurde. Nik komentatzea, momentuz, umapen 6 orduko jardueretan, bigarrena gaudela, 12 orduko jardueretan, bigarrena gaudela, 24 orduko jardueretan, 3garrena gaudela, eta 48 orduko jardueretan, 11garrena gaudela. Komentarioak eta bare egiteko, mesedez Twitterren bidez, ea historia egiten dugun gaur, historia egingo dugula ziur gainera, eta ja bide batez bombasak botako ditut. Lehenengo zuzena aztu zaitezatea, euskarazeko Twitterrak gustoko duela eman duela tweet bati, eta lehen deskantzo honetan, Umap euskaraz be, eman dio birtuit bat, eman dio Twitter bati, ez baina izarratzen zuk bota duzun Twitter bat, Aritz, de Prodigy. Bai, ba, ez dakit, hainbeste Twitter inez ikusten, da kontua galduta daukat. Bai, hori esan duzunean bi koplak edo bigarren zera, ez dakit nola esan den. Baina bai, hortik ikusi dut birtuitatu dutela. Eta beno, hor ikusten dezuten pantailan ikusten ari zate ze traolarekin komentatu behar duzuten, traola game irauntzia LOL. Eta hor ikusten dituzute gure Twitterreko kontuak, game irauntzia horri aldearena, eta gero Robot Williamena Twitterra, eta gero deprodigiatzen nirea. Eta, beno, Inigok esan digu arazo txiki bat izan duela zearekin, ordenaioekin, konektatu da, eta orain gaude zai, esan digunez, 5 minutu beharko ditu zerbait egiteko, beraz, bitartez beste pixkat. Bai? Bai, zertaz hitz egingo dugu, zer adibidez? Ba, zer ikustia pentsatzu ez, bigarren partida hontan. Bueno, oraitxe bertan ikusten dari nahi zanarekin. Bai, basurde... Ostia, uste dut, ez da desanimatxagatik, baina uste dut Inigok edo bere hori bigarren kontua da, eta benetan tipo ezin baino trebeagoa da, edo nik uste dut basurderen alde egingo duela jokoa seriotan. Bai, bueno, zuek ikusten etzareten antzatai, basurde da 30. nibelekoa da, eta baina klasifikatoretan zilarrezko divizioan 4. nibelean dago. Ideia bat egin dezazuen, nire nivel berbera da, baina, bueno, berak partida gehiago jolastu izan behar izan ditu
divisio horretan egoteko. Nik klasifikatoriekin, osea, klasifikatzeko egiten dizkizun 10 partidekin, zuzenean plata lauean jarri zidan, baina, ostia, ez da... gaztelaz esaten den bezala ez da moko de pavo. Bai, ez da erreza, ni oraindik adibidez naiz, 30. nivela, 20. nivela naiz, eta partidazko bota behar dira, 30 iristeko, eta gero gainera klasifikatorietan hainbeste egiteko, beste hainbeste. Nik egia esan da, arraro egiten zait zoia ikustea, adibidez Sergio Zeri ikustea 15. nivela eta zure 20. nivela, eta ez izatea ez da 50 partida irabazita, ostia. Arraro egiten zain, nik 20. nivela nik uste dira ematen dituela, 120 partida irabazita gutxi gora bera. Bai, akaso izango da, jardun izan naiz zenbait kampioi desberdinak probatzen, eta lehenengo probatzen ditu beti botan aurka, beraz, botan aurkako partiak ez ditu konektatzen. Boten gotla ez dauka inongo meritorik egotea JFO botak, en fin, botak dira. Nik goratzen dut, aldaketak egin baino lehen nik goratzen dut, ben eraman duen Soraka full AP Myth, eta berekua zen gloriosoa. Osea, zelaia garbitzeko minioneta zen kristonekoa. Benetan. Bai. Hor egun ja aldatuta dago. Hor ikusten dut basur dezakila ez dago bidatzen ez dut uste. Ez du pentsatzen, nik ere. Baina, haber, zezaten duen. Ba, ez daki. Jode, barraro, la plata bosti izana. El arsenal de Nami. Neu plata lau nintzen las perlas de Bolivar. Las perlas de Bolivar. Los perlámenes. Eso gazteniaz kanta bat, ez dakit kanta holandean edo ez, baina esaten zuen nahi son tus perlámenes, mujer, los que me iluminan. Bai. Ai, amatxu maitia. Eta ber, Burua galtzen hasi naiz. Ernialde gonbidatuta, ber. Kagoen ea historia egiten dugun Twitterren me cago en la leche Euskal Herrian eta munduan me cago en la ostra. Aldu bergara lehenengo postuela, venga, mundu guztia hasiko da orain bertan gure hastaka jartzen, bale? Hastaka jarriko du, eta mundu guztia hasiko da, hashtag horreri mezuak botatzen, bale? Baina eundak alaterrak elabili beharrean egingo ditu, bere besoa baina letra, osea, hashtag letra bota, hashtag letra bota, hashtag letra bota. Holan, un mapen lehenengoak izan arte, bai edo bai. Bestela bihar, Siciliako mafia joango da zuen aten etxetara, bale? Eta ez du ez da muezurik utziko, zuzenean sartuko dira, eta akabatu egingo dizue. Así de simple. Osea, ja zaudete guztiok, nahi dut oraintxe bertan gutxienez, hemendik 2 minututara gutxienez, 30 tweet gure hashtagarekin. Gutxienez. Hortik gora. Minimo. Eta bueno, jarraritzen du amenaza honekin. Eta ero, Inigoren zai, arazo txikin bat izan du, guztioi pasatu zakegu, jakinda gainera LOLaren klientia eta zergezki dabiltzan. Beraz, edo zergeza espero ezakegu. Ja, sartzen zaigun jada, eta susto hartzen duen. Imaginatzen dut bere aurpegia sartzen denean, pues nada, kamara segotan, horrelako aurpegi horietako susto aurpegi horiek segundu baten mikroinfartuak ematen dizkizu da. Horietako aurpegi bat imagina zuen buruetan. Eta... Zer izan da hori, Atletis Lekle está invitado a jugar una partida. Ba, ez, orain txertan ezin dut lagun. Ez, kasteatzen nahi. Kastatzen ari naiz zuzeneko bideotxo bat. Nik ja hemen lolean ditut pilo bat jende, hori gehitzen dizula partida maitu osten igual justu izan duzu horietako partida potra bat nun partida hona egiten duzu eta justo ondo geratzen zara eta orduan gehitzen dizut eta zokia esaten duzu, nik benetan ez dut merezi hau, nik txarra naiz, potra izan dut besterik ez. Eta bueno, goratzen dizuegu aurreko partidan arratzeko 7 jolastuen lehan Sergiok irabazi duela, Anirekin. Beraz, Sergio pasako da finalera, eta 3. posturako borrokara pasatuko da Megauz Mendi.
Eta noiz izango dira, Zuzenean, ja ez duzu ez da partida usten ikusten, igual Kriston Paris ematen dio bestea, baina. eta izango dena finala, lehenengo 3. postua izango da zea. Igandean arratsaldeko, iluntzeko 9:00 hasi, eta partida hura amaituta gero, izango du final handia. Bat izango da Sergio, eta bestea, orain ikusiko dugun partidaren irabazlearen aurka. Igandeko 9:00etan txarto rapatzen da. Bai. Nik astelenean klase daukat. Akaso ordua aurreratuko dugu, baina bueno, beti Ikusiko dugu. Bai, gure Twitterrera edo gure orrialdera adi egon, eta ondo informatuko dugu. Eske ni benetan putada bat da, benetan. Osea, jende gehiena gaur, dekotkide bat gaur hartu dituera ja neguko oporrak. Jende asko, ez nirekide atxo hartu zuen, jende asko gaur hartzen du, eta beranduenez astelenean. Eta ni daukat astelena, eta martitzean ere daukat klase oraindik. Osea, nago oporren gogoaz, pehingoz. Estimen tiro egiteko berapenekin. Norrez dago gogoekin, horretarako. Gabonetako, nik momentuz gabonetako erosketak egin ditut momentuz, baina buf, falta dena orainik. Bai, luzea dira estimiko berapenak eta... Herrialderi mezu bat botako diogu edo, ez du onartzen oraindik. Ez, oraintxe dago eta hasi aurretik esan dit orain dala gutxi hasiela, ipiniko jo, veteran, ez diot esango zen daukan aurrean. Bestela... Sustoa hartzeko. Bestela, bai, hori da, sustoa hartuko duelako, eta kaso, geskiago jolastuko duelako. Askotan presio hori izaten da, ez? Aberre onartzen duen. Susto hartuko du ikusterakoan. Azten garen. Baina matxo maitia, hau serio, hor sartuta dekogu. Sartu da. Horein da mikroinfarto eman dionean. Bai, ezin du jolastu eman dion infartoagatik. Bihotzekoa. Bai. Eta azteko eman diogu. Nik botako Twitter bat esateko sortea emateko. Eta berri ikusten ari gara ze kanpeoi hartzen, ze eroi hartzen dituzten. Boliviar, wow! Ostia, Boliviar tanke kontuz, Kontuz Boliviar tanke. Alare ez dute aukeratu, oraindik hor zeitzen dute, pentsatzen ari dira. Eta Ernialdek aukeratu du, Ernialde da barkatu Inigo 27. Inigok G maestroa. Eta bale, Inigo joango da maestro jeken. Eta basurde... Boliviar, fantasmal eta prender eramango du ere. Osea, fantasmal eta sendatuarena, osea, gutxi gora bera nivelan jarriko da. Ez, azkenean flash eta... Flash eta sendatu. Osea, pizkat, ez da guztiz, baina pizkat bere nivelera jaitsi da. Eta hor goaz jarraitzen dugu mapen bigarrena mekago en la leche, tuitoiek, hombre. Gaudela hemen... Eta beno, leheno bezala partidaren 3 minutuko atzerapena, gure esku ez dagoen zerbait da. Lolak egiten duen gauza normala da hori, ezin dugu kontrolatu, inondik inora. Lolak seguritatez edo daukan sistema, jokalariak edo ez izateko lagun bat, adibidez gu bezala Skypeen bidez, besteari esaten non dagoen beste jokalaria. Bai. Horrelako gauzak saiesteko egiten dira 3 minutuko delay hauek. Trampak ez egiteko besteak beste holan, beti delay hori saiestuko du hori. Txibatzea non dagoen bestea eta fastidiatzeko. Bueno, Boliviar eta G. Bai. Boliviar tanke
normalean tanke egiten da Boliviar, amor de oso estaten dena, eta G ez banan iltzarto AD normalean, ez banaiz erratzen. Bai, G normalean ade egiten da, junglara, junda bentzat ade egiten da. Eta ade egiten da, o bestela baitare eraso abiadura oso handia egitera. Baita. Gainera, hori, Jik dauka sendatzeko habilitatea, Boliviar doka atzerantz botatzeko habilitatea, momentu baten Boliviar botaldio torre ondora eta min egiten badio Jik edo Inigok basurderi, torre automatikoki berari eraso min egingo dio, beraz. Hori, gehi Boliviar normalan egiten den tanke hori, izan daiteke jiren perdizioa, esan dezakegu labaitean. Eta seguruenik basurdek Boliviar hartu badu izan nahi du, dela txapeldun bat, oso ondo ematen zaiona. Bai, plata boste izanik jakingo dau erabiltzen oso ondo. Bai. Ea gero gitzen diodan eta noizbaiten egiten dugu aran bat, nik beraren kontra pizka bat, holan zuzen bat, holan klasifikatorietan egon garen jokalarien artean. Bai. Polita izango dela ikusteko eta interesantea nola pizka bat ezberdintasuna, jolasteko ezberdintasuna, antzeko nivela dudekogun jende artean. Bai, hori da. Notifikazio bat dugu Twitterren eta Gaimerautxeak erpirtuteatu du. Bota dudan tweet bat. Umapen bigarrena jarraitzen gara. Eta asteragoaz. Bai, ordoa kargatzen hasi da. Gogoratu, komentarioak Twitterren bidez, mesedez. Bai. Hashtag YouTubeko LOL. Hori da, YouTubeko txatak ez du oso ondo funtzionatzen eta horregatik desaktibatu du. Bai, nik uste dut hortik sartu dira Twitch edo eta zeo zer desentzufatu egin duela. Twitch ez badakizu edo kabilitatea invisible egiten dena eta igual ez dugu ikusi eta sartuko zen YouTubeko serbidorean eta igual kable bat tiro egin dio edo eta zeo zergatik ez doa ondo. Ez doa ondo aspalditik. Bai, beraz. Aspalditik. Bai, osea, Twitch duela asko sartu dela eta esan du, ez dute komentarioak erabiliko, plaf, kablea fuera. Eta nik uste, Twitch temo lagundu diola jarri dela sarreran, holan, serbiduretako sarreran, holan norbaita eublitzen zen konpontzera, faska, pozoiarekin eta perretxikoekin akabo. Bueno, hor dago hasi da partida, edo nik gutxenez orain hasi dez ikusten. Bai, neure bai. Boliviar korrien taldea, G urdinien taldea. Eta Boliviarrek Q-ari, V-bikoitzari eta E-ari puntu bat eman dio. Bat bakoitzeko. Jik berriz Q-ari bi eta V-bikoitzari bat sendatzeko. Eta G... Espada erosi dau. Bai, bat, eta bi pozio, eta Boliviar orantxari derosten, Cuerno del Guardian. Bai, Boliviar tankera doa, guztiz tankera. Ostia, euneko de positibo de regeneración de vida. Ai, amotxo maitia, hori serioa da, Bai. Nere ustez ondo egin du, jakinik basera ezin dela itzuli, sendatzeko. Pozioak erostea. Pozioak erostea ez, hau, euneko regenerazioa bizitzan aiteko. Egonik bakarrik sendatzen joateko. Horrek egingo dau, bera baldin eta bauka zieran 2,5 edo horrealgo zozer izaten da normala, bikoiztea, lau bosteko generazio segunduko izatea, eta hori kontuz, azteko abantaila eman dezake. Eta hor azten da Boliviar farmeatzen, ja lehenengo farnoera mandu Boliviar, G hor dago, ez da asko usartzen oso aurrera joatea, beldur ematen dio Boliviar. Ikusten deu Boliviarrek segunduko, bost segunduko hogei bizitza puntu errekuperatzen zula. Horiak egin dizkio pare bat autoatake, eta behartu du G fantasmala erabiltzea. Eta bizitza erdiak endu dio erditik. Bai. Ja, dita bat, eta nik uste dut hemendik utxera ikusiko dugula lehenengo kila, atxera botatzen du, autoatake beste bat, beldur saltzen ari dio. Nik uste dut partida hau ez duela asko iraungo.
Zeo zer sentsazio bat hor daukat hor. Minioiak heltzen dira lehenengo torrera, egi sendatzen da habilitatearekin. Hor lasai hartzen du basurde, eta usten dio minioiei lana egitea. Bai, ez du nahi pusheatu, nahi du lako segurunik akatzea, albezen Lester. Bai, kill bat abantai asko emango dio, oraintxe bertan. Nibela igo dute bat bakoitzeko. Dago serio, basurde lasaitasun ez dago, saiatzen ari da minon handia hartzen. Gainera basurde lasjitean hobeto dabil, 6 krip ikusten dituzue dana mazkiela, orain 7 eta dik berriz 2. Horre hartzen dio, autoatake pare bat, baina ez dio zuzenean min asko egiten. Egia esan da, uste baino eltsarto, Boliviar ez doka zuzenean atakez. Hor hartzen dio, bi kolpe eta Egun da amarreko bizitzara utzi dio, ziurazki habilitatea erabiliko du sendatzeko du pozioren bat. Geale berabilidu. Neiko luke akaso Boliviarrek zeitea, flasha ibili eta... Ziurazki saiatuko dela nire ustez ultia izatera ja ondo akabatzeko. Ziurazki, nire ikuspuntutik G sendatzen da ikusi entzun dudanez. Eta, bueno, ordo Boliviar doka hor abantailtxoa, ondo egiten du, ondo pusatzen du, torrea pizkat minduta... Eta ja badauka ultia. 3 minutu 57 segundu ja partida. Boliviar eta G badakote pila ultia, prest. Giek oraindik gainera bi pozio dauzka, erabilik beharko luke pozioan bat. Ordua Boliviar botatzen du. Kolpea, ultiara erabili du. Bota fuego, G korrik hasten da eta G salbatu egiten da. Gutxi batik, sendatzen hasten da. Ordua Boliviar, bueno, bere minioiak, dorrera. Baina Boliviar manarik gabe dago, kasi. Bai. Horri putada bat izan daiteke, G sendatzen da. Ez dakit jakingo duen, baina gurutxe hartuta mana ere rekuperatzen dau. Bai, basurdeko oportunitate bikaina zaukan. Bai, eskapatu zaio gutxi batik gainera. Esan digu inoiz ez dela ibili hemen, mapa honetan bat versus bat, beraz... Ez dut uste hori holan izango denik bez, plata lau izanik, noiz baiten, aunque sea behin. Hori bai, pizka bat aurrero ez da bota, nik logiko ikusten dut dorrebean ez botatzea oraindik ez dut delako holan babesteko objektu askorik, baina ziurazki aurrerago armadura gehiago izango duenean edo, nik uste ja dorrebean sartzea eta horrelako bizitza daukanean akabatzeko perfektu izango dela, gaina Boliviar askotan tankeatzeko dorreak eta ere erabiltzen da, beraz, ikusiko dugu pizkata aurrerago. Eta ikusten dugu baita ere farmeatzen Boliviar asko zobeto dari dela, laukoiztu egiten du, iren farma. Farma ez dakizuen entzat da zenbat olako bitxo txikin kripak deitzen zaio haue, olako kripai azkenengo golpea ematen bai oso hiltzeko, dirua soltzantzen zaizu, adibidez orain 20 soltatu dizken bezala, horietako bakoitza, hemen zenbaki honetan zeiten zaio, gehitzen zaio. Eta hori, diru horrekin, objektuak erosi eta hobetu bestearen gainean abanteltxo bat zaiatzen zara edukiz. Eta goinean ikusi dezakezunez, ikusi dezakegu zenbat diru darama jokalari bakoitzak. Eta nabaritzen da, hor dago golpe bat, hor ies egin behar du ez. Ultia erabiliz, ies egin. Gutxienez hor portatzen da berrizi, ematen dio Boliviar, ematen dio kolpe, eta akabatu egiten du Boliviar Girekin, lehenengo dora elamanez. Berroto gehi diru, ez banaiz erratzen, eta kill bat, bufo txikitxo bat, eta bide askea horretxe bertan, dorrera joateko, dorrera jotzeko. Dorre erdia geratzen da, gainera da da, eta lehenengo bi objektuekin, lehenengo dorreak kapatuko du. Gik ez du ezer erosi, arraroa, ze diru pila bat dauka. Gi ez du ezer erosi.
arraro, nik gutxi gara bera kalkulatzen dut 1000-1500 diru izango duela, bera, pultsikoan oraintxe bertan. Oso garrantzitsua izaten da askotan objektu finala naiz eta erosteko dirurik ez izan tartekoa bere osatzen duten piezak erostea. Hor sartzen dira berriz, Boliviar atzeratua, barkatu de Prodigy. Bai. Fantasmal botatzen du eta azkenean ikusten du ez dela heltzen eta atzera joaten da allí. Atzera joaten da, ez du hil, eta Bolivar nekorrituta zebiltzaten. Zea raro Boliviarrek ezartzea sendatzeko zea. Bale, orain bai. Hor hartu du, eta igual konturatuko zen mana ere errekuperatzen ziola. Hor sartzen da allí, oso valiente, hor ematen dio Boliviar, eta atzera egiten du. Ez dut oso ondo zerretzen, bueno, minioiak direla eta ziurazki. Bai, ze minionak nivel honetan earki jotzen dute. Ikusten dugu Bolivarrari dela osasuna errekuperatzen izugarri azkar, hor. Eta ea, zer komantatzen den hemendik, a ber, argazki bat botatu dute. Boieratuko dut tida baten. Hor hartzen dio Boliviar, golpea erretizatzen du, beste golpe bat, bizitza gutxi geratzen zaio, 150, eta bai. marka bat egiten du Boliviar girekin, bigarren aldiz. Ultiak Bigarren kila. ikusten dugunez, lau aurkari ingurukoei ere kaltetu die, eta Boliviarre bere erasoan minion batei egitean pasatu da giraino kaltea. Eta horrela akabatu egin du. Eta jik erosi du bailarin espektral, hau da, velocidad atake eta kritikoa ere igota. Ikusiko dugu. Hemen nabi kontrolatzen mapetalakoak. Ultia bota du jik, kontuz. Eta Basurdek ies egin du, lortu egin du. Kua botata. Hogeita lau orduko joeretotan umapen, bigarren dago de berriz, eta familia zaiten zera, barkatuko dira zuen segundutxu baten. Bai, lasai. Ikusten dugu Jin nola segitzen duen. Jarre salto egin dio Basurderi. Basurdek ezin du ikusi egunez lehenengo partidan ere bazera itzuli, sendatzera. Beraz zaion berko du sendatzekoa ertetzeko, gurutzea. Jik saltatu dio, eraso, ultia, Basurdek, gainera flashakin, eta 30 bizitzagatik libratu da, Ji. Justuan, eta ikusi dugu Boliviarrek flasha erabili behar izan duela harrapatzeko. Jik ezin du defendatu torre hau, ze aspira zartzen da hori gertatuko da, eta katuta. Eta Basurdek aguantatu egingo du, ez du zegingo. Olea dau etortzeko zaio egongo da. Eta orain bai, orain bultzatuko du. Eta dorreraino jongo da. Arraroa ezartzea sendatzekoak. Apretsatu zake diri lapurtzeko hau eta beraren are bai. Eta torrea bota du. Dik ez du zer erosi gehiago, oso arraroa, ze dirua badauka. 1000 dauzkata. Eta Basurdek objeturik ez izatean sufritzen ari da. Eta ematen du kontuz, eta Basurde hil da. Ja, hainbeste denbora objeturik eta izan gabe normala zen. Ze Jik ikusten dugunez 110 AD dauka, eta abiadura atakea, atake abiadura 1,2koa. Eta Basurde berriz orantxe erosi du, Randuin erosi du, beraz guztiz tankea egiten ari da. Eta 4 segundu, 3 ertetzeko. Eta Randuin eta Corazón de Hielo. Tankea egiten ari da. Beraz, Ji honei izugarri kostatuko zaio egitea, akatzea Basurde.
Nik G izan da penetrazio armaura saltatzeko erosiko nuke zerbait ze Boliviar 277 dauka armadura eta kostatuko zako Bai, hor sartu egin da basurde, bai gogor, epoituz. Usiut justo kila, eta ez dakit entzune dauzuen, baina justo esan dut bigarren dorrea bota dute, madre mia. Ez dakit entzune dauzuen, baina esan dut umapen, 24 orduko joeretan, bigarrena godela ja, B. ja da, Eta jarraitzen du basurdik presionatzen. Gik ezin du ezer egin, ikusi bakarrik. Sergioren tweet bat, telebistatik dabilera ikusten partida. Eta berri sakatu du basurdek Inigo. Orain zeai atakatzen dio inhibitzaileari eta Gik dauzka 20 segundu ateratzerako. Seguruenik ez du botako dorre bat, baina kaltetu dezake. Gertatzen dena Boliviarrekin atakeko min handirik ez daukala, oso tanke egiten ari da, eta horratik Elizaio hainbeste kostatzen inhibitzailea botatzen. Bai, orain bertan entzuten nahi naiz, inhibidorea pikutara bidaldi duela. Eta, sí. Eta G bizitza kristalde rubia ari da erosten bizitza gehiago izateko. Guztiz tanke eginez entzuten dudanez. Inhibidorea bota dio. Jo, bi nivel gainera atatzen dizkio, halako ezberdintasuna. Eta 1000 diruz ez naiz erratzen. G edo penetrazioa egiten du, edo nahiko fastiatuta da. Penetrazioa berdu ze... Ez dio, Gik ez dio ezer egiten, hainbeste armaura dauka. Bizitzarriak endu dio. Buah. Jokoitzen Boliviar, sartzen da. Gogor ematen dio. Eta hilda. Eta bosgarren kila ematen da. Eta zeuren ezagu izango da Gigia. Dorrea ikusten dugu erortzen ari dela errez. Amatxekotan dagoia da, segurazki. Bigarren dorrea. Nahiko argi zegoen Eta Nexoari orantxe erosituko jo. 7 segundu sei Gia ateratzeko, baina ez da nahiko denbora. Ez da nahiko izango, ez dio zertarako emango denbora. Saiatuko da hiltzen, baina... Boliviar jikuituko du zuzenean, osea... Bai, zuzenean bialdiko du. Gila dago berriz. Eta partida bukatu du oraintxe bertan. Partida oraintxe bertan bukatuta dago. Eta Nexoari krip mordoa etorri dira. Eta listo. GG. Hemendik gure aldetik GG. Eta... Grazia egiten dio roboti. Eta... Iama. Eta... Bueno, hau izan da partida, ikusi dugu basurde beste nivel batean dagoela. Eta umapen geratu gara bigarrenak, me cago en la ostra. Ai, amatxo. Bueno, igandera arte utzi beharko dugu, eta igandean egin zera guztia. Baina, no, 6-12 eta bordutan bigarrenak ez dago txarto, Nivela igotzen gaude, me cago en la ostra. 6 eta 48 orduan 8 garrenak. Ez dago batere txarto. Baina, bueno, onarte gaurkoa. Bai, hau izan da guztia, gogoratu finala izango dela Sergio Basurdenen aurka, eta 3. postua izango dela Megauzmendi Inigo 27-ren aurka. Eta, beno, hau izan da guztia, eskerrik asko hemen inoteatik, Robot zuri ere eskerrik asko komentatzen laguntzeagatik. Zuri hau posible egiteagatik zuzenean, Game Hautxari hau posible egiteagatik, eta guzti ikusteagatik. Eta, beno, besterik gabe, despeditzen gera. Eta hurrengor arte. Agur. Aio.